Kaixo, Janusz Borkowski naiz, Poloniara naiz. Euskal Herrian iaia bost urte bizitzen ari naiz. Eta nire kasuan euskara ikasteko argi eduki nuen. Nire emaztea eta bere familia, nire ingurua guztia euskaldunak dira eta ikusi nahi beharrezko zen, importanteena zen bere hizkuntza ikasteko eta berekin komunikatzeko euskaraz. Horrez gain, euskal kultura pila bat maite dut, ikusten dut oso aberatsa da, gustatzen zait bai musika, bai antzerkizko lanak, dantzak. Hori ulertzeko hizkuntza jakin gabe imposible da. Orduan ikasi eta irabili euskaraz animatuko dizut. Eta nik euskaraz, zuk zergatik ez